Eta ez dut osuzu, txakolinak? Bai, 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 hene, ontsi urte, bai, igez ez du, ostantxean, igez txakolinak koinitu egin dugu hemen. Guk ez, guk aitek esutu zanean, ba, garu ez aldu iten zu, horre egiten duena de txakoline. Eta ze matzaklase, izaten zan? Ba, txakoline. Txakolinitekoa. Txakolinitekoa, bai. Ba, elengua, oin barrie dago. Baina, zure gazte deporatan zuri gehiago. Zurie, beti zurie. Barriketan, ukiten gindu horre ongela txugeteko miantzako, baina, ukiten zan, txakoline barriketa. Eta, ze epoke izaten da txakoline itzeko, no zitzen da txakoline? Ba, otubrean. Otubrean, amabie, 12 otubre horre. Hor pilarin gero. Bai, pilarin gero, bai.